Launok, adiskideok, ongi etorri Etazio Superen ubide xume hontara. Gaurkoan saio berezia du Morgan Ilarramendi zaharrarekin. Kaixo Morgan. Kaixo, Gabon. Gabon. Entzutaldek, Morgan. Nik entzuten Nere hotxa entzutek nere ondo nolako, ez? Bestela ez? Hori dek. Hola dek, lasai. Hola izango dek, vale. partida guztin. Garbi eta ozen itzen marko dira. Nere hotxa gutxeneko dek gaur. Zeitzen berdeu, zuka edo? Hoxe galdetu barnean. Zuka ez, ondo, bueno, hemen daukeu ondon lagunok. Hemen ondon daukeu Horazio Mutua teknikari lanetan. Kasko jantzita, Txapelari sofan bai. etzan dago, baina mobilekin eskun, ikusten estremina ondo joan entzuten Horazio Mutua askarrik asko, zure lanagatik gaur kontan. Ikusentzuleok, esate izuetena da, Horazio Mutua gaur rindu bere lehenengo estremina proba batzuk iten aitua, eta bueno, gauzatxa batoz, Horazio Mutuan kanalen, beraz, adi ontzaitezte, arpidetu zaizte lehen bailen, twitch.tv/Horazio Mutua ubidera, ze karo, gero hasikoa famoso egiten, da orduan jazta danontzako leku ikongo, beraz, arpidetu zaizte, eta, bueno, gaurkoan hemen Morgan Ilarramendi deu, protagonista. Ongi etorri, Morgan. Eskerrik asko, Tazio. Morgan Ilarramendi, sokaren itzala irratsaio mitikoko partaidea, bueno, konspirazio zale bezala famatua, baina bildurrezko jokutan aditua baita. Jokutan ez, pelikulatan. Aditua. Ze esperientzia izan dezu, oin pixka ditzen ingo du jokatzen hasi horretik, gero ja sufrikario atorrekoa. Gu pixkat izketan hasi ezkeo, hola xejungoa jokau gabe ordu bete. Ze esperientzia dukezu bildurrezko pelikulakien, Morgan? Ba, beira, oso kuriosoa da. Nik lehen afari garaien komentaudean bezala, arre bazarrago dauzket bi. Eta eake, batez ere erdikoa, hane, oso zalea da, oso bildurrezko pelikula zalea da. Eta amare bai. Orduan ni txiki-txikitatik bildurrezko pelikulak ikusten haitu izan naiz. Txiki-txikitatik, gomendagarria izan, baino askoz gaztegoan itzela, ia bildurrezko pelikulak ikusten haitu. Era zailuta zaude, azala gortuta. Bai. Eta, bueno, nahi beti esan detena, bildurrezko pelikulak onak die, baldin eta bildurre pasarazten balin badigu, ezta? Parreik eragitea ez ton, parreikeko pelikulak txarrak dien bezala. Scream adibidez ez da oso ona. Scream adibidez ez da oso ona. Baina badare, bildurrezko pelikula onak baino. Bai, hori da. Eta bildurrezko pelikulak laun arten daola ikusten aldekoa ez naiz bate. Ez naiz inoiz izan. Ni bildurrezko pelikulak gustatzen zat ikustea bakarrik edo ni bezain bildurti izan daiken batekin, edo ni baino bildurtiagoa danakin. Eta bale, hor bakizu gazte dieta zezalea dan, jiji eta jaja eta boa eta barrutik akojonauta da ere, baino parrea azalerazten du. Eta txorakerik ez du laguntzen. Ez du bat, laguntzen, bildurra atmosfera hori suntxitu egiten du eta... Atmosfera bakarti eta iluna topatzen zuzuk. Bai. Iluna bai, eta bakartia, bueno, bakartia ez dauke zertan izanik, baina bildurrezko pelikula bat errespeta bain behar da. Bueno, pixkat gaur hemen streaming bat zer dan, Twitch zer dan, dana esplikatu berko izut, Morgan Ilarramendi. Hor eskubitan txata ikuste dugu. Horazio Mutuak idatzigu Erra Panorama. Bai. Eta Andougiek. Andagik idatzigu Gabon deizuela. Andagi, irakurtzea alda Zatzo Andagi Jones. Ando Dagi. Bale. Bakitu zein dan? Ez. Andoni izan hau. Andoni. Hori izan danikoa? Ez den nahi publikoin, bere... Bale, bai. Zaltza dugu, gaixo dago, Andagi, animo. Zenda bai? Begiluze, hau da txata, dio Begiluzek. Hau da txata. Zuri izan dizu, Morgan, ikusteko nun daun txata. Bale. Eskerrik asko Begiluze. Eta Horazio Mutuak esatea Gabon, Andagi eta Begiluze. Orduan, txata demo guztien horrengoa, jendeak pila tiratzeko dugu, txorakerik eta hola. Baina, kaso asko ezin diguin, ze sufritza etorria batez ere zu. Ni jokatzea etorri naiz. Morgan, ez dakizu nun sartzen naizean. Ez dauket arrasteik. Beitu, Gorka 1979 Goierri, haupa bikote, esateigo. Haupa, Gorka, Goierritarra, ni bezala. Bai, baldeko zein dan, 1979 urten jaioa. Nio, zarra, nire alden. Baina, bueno. Tipo bat, bastante guapoa, irratizataria. Bai. Morgan kontuz, esategu. Oso ondo Gorka, eskuminak. Bueno. Bueno, Morgan, hau Twitch da. Hau movida da. Hemen kiston asunta dago. Ze esan dizu gaur lankide batek? Lankide bati komenta bain diot gaur gauen
Bai, gaur laun batekin juntau da, ez gaina badaki zeina izen, iez, beste tasio etzekik zein dan, baina gitar jolea bai. Eta, esan ze, bai, beakin streaming ez eukea da. Nungo mine daukeala? Aspaldi nahitu dugun honena, kezmantzarra mundu honekin kontaktun jarri danen, dana olako gauza grasioso gertatuko gaur. Eta bueno... Bai, bromak bukauko die jokatzen hasten nahi zenen, ez da, emate honez. Bai, oain behitu, hor dauzkonak, danak bastante gertuko laguna dira. Horazio, Gorka, baina hor dugu, eztainu, iepa, esategu, arkakuso, iepa, kaixo. Kaixo, arkakuso. Hauek dira euskal streamer komunidadeko kidek. Oso jende ona. Ze, Irakurri hori. Raida indiguela, bale. Ez que, karo, hori PlayStationetik ez da ikusten, baina Twitchetik hemen Horazio mutu gauko gondon. Osa, zein egin digu raida, Horazio, ez da ikusten. Arkakuso egin digu raida 6 lagunekin, 6 lagun sartu ja paten. Morgan, ez que gauza asko dia esplikatzeko, ezin deta inazkar jun. Ja, ni urduri jarriko naiz, hainbeste jende nahi behi da. Oain da nahi da jendeak kaso itena. Arkakuso, Gorka Arkakuso ikaso itena izaion ni, oso jatorra, jartze Gorkak, oso jatorra dela Arkakuso, jijiji, norekin zaude, igual nahi galdetzea, Morgan Ilarra mendekin nago. Morgan Ilarra mendi, zurekin nago, Morgan. Bai, nerekin. Itzentzazu, favorez. Kaixo, Arkakuso. Kaixo, ondo, dana ondo. Morgan zein deu. Morgan gauza asko da, musikaria da, trompetista da, txost talde naitzea, besteak beste, izu eta Kezman talden orai, Kezman gisa. Eta Morgan Ilarra mendik trenak iteitu, kafen iteu lana, baina hori bere bizitzan gutxinekoa, gero asuntoa, irrati esataria dela, konspirazio zale amorratua, eta bildurezko pelikuletan aditua esan duen bezala. Baina gaur, lehenengo aldiz bildurezko joku baten jokoko zu, oze? Lehenengo aldi ez da izango, baino bai, gutxi gora bera bai, haitu izan naiz, hola, bildurrezko baino, zombikak atzen da hola haitu izan naiz, baina ez naiz berezik izalea izan, Nei dragoi bola, futbola eta kotxek eta... Bueno. Gaur sufreta tokatzu dugu, hor txata martxan dago, Morgan tipo erra. Bai, Gorka, bai, hoixin itzen, bai, garai baten parrandero dutxa. Parranda sale baindike bai, baino. Tarkakusok zezategu, bitu, irakurrizuk. Abiadura utxeko trenean. Eta zertzoaz, Morgan, abiadura utxeko trenean? Abiadura utxeko trenean... Zertzalde kantua. Bai, ez hau nahi juzaiak, bai. Horrekin kiston katxonde dago, batez Arkakuson aldetik eta bere streamingetan daula. Eta hau ja da, nivel bat, Morgan, interneten martxan dauden jerga batzuk ez dituzunak inoiz ulertuko. Ez, hori da. Nik garbi utzi nahi diote, hau ikusten edo haitzen nahi dan jendei, ni teknologitan ez naizela batea ditua. Bideojogo zale amorratu izan naizela nire bizitzan zehar, oin diok ez ze jokatzeet, baina... Pro Evolution Soccer eta FIFA. Bai, ja utzitan hau, mundilloa utzitan hau, berez. Play 2an gehatu zeinan, Ni Play 2an gehu nintzen. Oin laua nahi geha, baina bostare ja existitzea, eta aurren daukeu, Horazio mutuan Play bost elegante askoa. Ikusi. Zer utzaizu, Play bosta? Karpeta bat emateola. Karpeta txuri bat. Bai, alaxe emateo. Lagunok, noiz nirekin Twitch zuzeneko bat. Horria komunikazio bat dago... Karpeta garestia, oso na, Arkakuso. Horria dago komunikazio bat, oain ja, kasoik, zuk ez diozu kaso goien... Ez. Ni ez naiz jendekin intzeiatore. Zuk miratu horretzu erdiko karratu horta, ia sufrir, Morgan? Bai. Azaitez, hor dakezu, opciones nueva edo continuar. Nueva, eman barron mendiot, esan dia. Teknikarik esan di nueva, emateko. Oain ja, txantxak amaitu dira, eta sufritzeko pres gaude, lagunok. Emanengo diot ordon, berriai. Ez da konsiente zean nun sartzen nahi zean. Ez tauket ideaik, Zure bizitzako momentuik okerrena pasatzea zoaz. Jokun partea garrantzitsuna hori izan, ez? Bai. Pringadillo bat ekartzea, bildurre pasatzea. Aditu bat. Hemendik aurrea nik oso gutxi itzengo, izango Morgan sufrikaria baten aurren. Erantzun txatai eta gero kontinuar eman. Beldurtia zara, ez naiz bereziki bildurtia. Baina, bildurrezko pelikulakin da, bai, berez bai. Eta txat, zuek segi lanen, zerbait oso ipagari alimadago erantzongo dugu, baina ze pena ezin dugula zuen aurpegia ikusi. Kriston pena hori egia zen. Lastima. PlayStationeko kamera erosi horko eta azkenen. Garestia eta timoa da, baina, en fin.
Baina, bueno, Arkakusok badaki zein nahi zen? Inoiz ikusi nau? Ez. Ez, hori, etorri da, dia, txosten kontzertu da. Bai, eta bueno, zure sartu zaiz bere streaming eta horrena. Bildurre pasatzen duen jendea bada, gure kontzertuta. Bueno. 10 minutu luze da martzeu jokatzen hasi gabe. Iruñerrian esategu kontzertua. Hostia, Arkakuso, nahiko genuke, bai, pasako ikuzu kontaktun bat, edo nun joa ikon. Oso divertigarria zara, Morgan. Eskerrik asko Gorka, 1979, edade bikaina aukezu. Bueno, danak prest, 10 ikusen zule, rekorra bantxe hortan, Tasio Zupen kanalen. Zuri esker aberaztu ingo naiz, Morgan? Bai, Arkakuso, esango izot. Venga. Eman inbar diot, Asi. Erabaki gogorrena. Normal. Momentu izalena. Hori teknikari aldu ertze. Bai, baina ausarta naizela demostra beharko dut, Inor behi da ongo balitz fácil hartuko nola onartuko, Guapo. Solo quería decirte hola muy rápido y que te quiero. Adivina, voy a volver pronto a casa. ¡Sí! Me muero por terminar de hacer de niñera y volver con mi querido marido. Te echo de menos. Tengo que volver al trabajo. Te quiero, Ethan. Te echo mucho de menos. Te mando muchos besitos. Adiós, guapo. Arpegin atzematen zan ordenadore zein da zehola, baina bestela irudi oso nazan, El guapo, ¿quieres una cita? Bai, honek bazekin ni joko behar nola gaur. Nio, broma buko di, Tenías razón. Te mentí. No debería, pero... Solo te pido que si encuentras esto... No te metas. Venga, aupa Morgan, ánimo, Hola. Soy Ethan. Hey, oye, ¿cómo estás? Te perdí de vista la otra noche. Sí, no, estoy bien. Estoy bien. Es mía. No está muerta, está viva. Ha aparecido. ¿Está viva? ¿Pero cómo es posible? No lo sé, vaya. No sé cómo, pero está viva, o eso creo. Puede que sea una farsa. Quiere que vaya a buscarla. ¿Dónde está? Dolby, Luisiana. Ethan, han pasado 3 años. Lo sé, pero ¿y si es ella? Tengo que saber qué pasó. Bueno, descubri dezagun, ze pasa zan. Mirar. Es aquí. Morgan elarra mendik hartu du mandoa, dagoeneko. Eta badagoa. Ethan edo ez izan. Ethan edo ez izan. Baina azaltzen dala, bestela eso hori. Bueno, kandaue dauke. Berriz ez da jauko gea. Berriz ez gea saiauko ala. Bai, beste behi. Bueno, horrek esan nahiko beste nun baitetik sartu behar deula. Asmatzen leu, Morgan. Ah, timbrea, jo behar da hemen. Pare bat aldiz beti. Ez du bisita asko jasoko. Arkakuxo ja beldurtu eta ho. Eta bendik ez gehazi.
Bueno, eta ze. Normal jartza ez da idea ona izan, Morgan? Beste nun baitetik zaio barko du sartzen. Etxe horta sartu behar dela, suposatzen da. Bai. Orduan urrutia ezin dut joan. Correr. Por cierto, Morgan, ez dut esan, hemendik volumena kontrola daik ezu, Ondo hitzat. Ondo aukek? Bai. Acepta su regalo. Accept her gift. Basoan galdutako, abandonatu itxurako etxe batera, zeure hildako neskalagunaren bila joatea. Zer joan daiteke gaizki? Hor zer dau. Ojo, ojo. Iepa ilargi, kaixo, hemen gabiltz. Morgan oendik ez da sufritzen hasi, baina ja ustez konturatzen hasi eta dola, sufritzeko asko daukela hor. Ilargi sexy, esate horkako sok. Zu ez distraitu, Morgan? Kontu hauekin. Bai, ni boteia probatzen nahi nahi. Zer da hori? Hortik ezin da jun. Izan hori burutik sano dabil. Kaixo, apesima. Zerrak. Hori erakustaldi egin dut, Eta korrika nola da, ba? Agatxarse eta levantarse. Ja, mekanikak zeitu narapaitu Morgan hilarra bendik. Zapalduta korrika itea. Beti izan da bila, gauza botako. Hemen! Hemen ez du ematen timbrei daunik, ez da? Bada, Morgan, bere hildako neskalagunaren bila. Hildako? Ez dakiu. Hilda omen da ona, oen biziko omen da ona. Hilda daola balin bakit ez nintzen honi, etorriko, Hilarra mendi abila dela, askori diota ditzen. Oso nahi largi. Lul. Ni aurreneko suston zain hau ia, kabena letxe. Bai da, hori ere baldeu. Zer, linterna klase raroxa marra ezaltzan. Bai. Ben bultzorri. Ferrarre, ez. Zutzi zabalik ate bazpare. A ver, kuadro, kesma? Zu kontuan hartu... Morgan, zu kontuan hartu realizadoreare bazeala, jokatzen unaz gain. Osa, dana ikuste duna, zuk manejatzen zu kamara. Orduan, xua bera bile kamara, ezin gizton kolpek. Ados. Hau itxita hau. Epa, zer da hori? Abril Zerral. Pilak pixkat larri linterna horrek. Esan berra dago, badez bada argi bat piztuta utzi dutela salan. Zer dan? Irakurte aldek. Bai. No sirve. No zer? Osea, hemen email badauket, impreso de tu mujer, Mia, quien ha estado desaparecida durante 3 años. Eta horrek zezateik. Tu mujer no está bien, vale, Morgan. Vale. Osea, kuestioa da, hor dauzketela objektuk edo giltzak edo zer bilauko bano hor gordeko nitula, ez? Nere poltsiko edala hori, ez? Basikoki. Bai, nik uste hori irikitzeko beharatzen objektu handik ez daukezula. Eta hor, zehangoa. Mail spam. Bai, beldurrezko joko batean, zuk lasai mugitu, ezazuk kamera. Hori da, norbait, kaixo norbait, bide batez. Ez da irikitzen hau. Ez dauket giltzaik, ordu nada. Beti lasai, eta korrik aiteko, beti prest.
Niretzat bate gustatzen etxe honen atmosfera, Eta hor, zertako behitu. Epa. Behitu friorifikoa nola hon. Eta zehoz gaiu klase dau, limoi erdi bat egon gabe, Garbitzea rekomeni da, ez? Non izan behin. A ber, ba? Zer Mikroondasa. gozatzen hortan? Ez da mikroondaz zalea izango zu, Morgan? Ze, eta bele bat dau, egozita, mikroondaz barrun, dios. Zeo ze haitu da, Esan genuen mikroondaza ez zala osasunantzako ona, hor ikustea. Zeo ze haituet, Zuek haitu aldezue ahots bat baliz bezala. Norbait, zu ere beldurtia zara? Ba hori edozein ikasle pixua. Nik ez dizut beldurrezko jokoak jokatzen kakati alua naiz zelako. Más de 20 personas desaparecieron en dos? Guk ez, baina gaur, esan dugu benga. Norbait, eta pelikulak ikusi? Linternai pilak oindala gutxi jarrita izango te ditu izaneko estela argi da. Epa, eta hor argi piztuta. Que malro! Gero xiera tangora jumarkoa. Mal Rodríguez. A ber, zeitxura dauketen, ez naiz azaltzen. Nire superkakatia naiz, baina beldurrezko peliak Eta tentzalori nerea izango zen. Karo argi piztuta. Ostia, datxeizkiten hori zaitu gola pluralen, oso polita. Ni jokutan. Kakatien kuadrilakoa naiz, baita. Malro. Kamarada G.J. Erasmuseko ikasleak bizi dira hor. Kamarada, kaixo, ongi etorri. Kamarada, total. Erasmuseko ikasleak. Malro. Beldurrezko pelikulak gutxi batzuk, baino ez ditut gogoko. Gomendioak, norbait, gomendioak, favorez. Ai, bala, leitxe. Horreke bastanteko malro ematen zon ba. Hazi, ipurte ja. Ez dut ikusi ipurte ja. Ojo telehistori, Ojo telehistori, analogikoa, UHF, gauza honik ez. Seinale analogikoa, bertan bera gauzan, eta hola da gauza. No es una cinta de vídeo, vale. Ez zan idea hona izan, seinale analogikoa kentzea. Digitalan alde. Progresion bazterren gehatzeianak, gero holako gauzak sortzeia. Etxe honetan ikusiko ditugunak. Jo, aita txok ez dauke itxura honik, Ez da nok dio. Neu ere kakatia. Baina beldurrezko joku bat dut instalatua. Oso adorotxo sentitzen aizenean pixkatzo bat aurreratzen dut jokuan. Ze joku da? Argi piztu barko ditut. Fusiblea falta, ez dauket ba, aurre ez daba fusiblea, Ez ditut pelikulen izena gogoratzen, baina korear pare batzuk onak dira. Ostia, bai, korearrak, ojo, Bildurrezko pelikulak? Ojo, bai, korearrak, kristona dare. Japonesake bai. Bai. Epa, hori pauso bat, zamba. Bueno. Ez daño zuzenean, Zitalkok dio, hau patxo. Itxita jau. Zitalko, kaixo. Zitalko aditua da genero hontan. Opa, Zitalko. Beak aholko asko emango ezkegu. Arkakuxo, hor sofan bazenuen gauza bat. Sofan bazenuen gauza bat, Morgan. Basai, nerea baliz bezala zautzetia etxea, bai, naztu naiz, ark. Kaixo sexy Zitalko. Begiak itxi eta korri. Colat Incidence de Diatlofen oinarritua. Sofan objeto bat. Colat da jokua. Incidente de Diatlofen oinarritua. Joku badalantean ditu ez daño. Epa! Non ez hautzen. Nio? Ez, bestean. Piano kondo zaitu berdia, Ostia. Arrazoi. Baina hori lehena ikusi dugu, Argazki hori. Beste sofan esan gau? Beste sofa bat ez aldao. Hemen? Atzekoa, moteil. Atzekoan, Ikuste aldego, dana zabarralda. Hori ikusi, eta hori... Lurrian, moteil. Lurrekoa ikusi dugu, lehen. Malos augurios. Bastante azterkor, nabil, Tipate grazik inotxorrek nahi, Zein da bidor? Horazio mutuak ez parra egiten nahi da, eta... Karo, Morgan orduan lasaitu bezala itea gure parrekin da gure txoak. Ez pentsa berezeki lasai egin nahi zenik. Gaizkire ez nahi pasatzen nahi.
Gora, ui. Incidente Diedriatrol uraletan gertatu zen kasu arraro bat izan No zen. funciona. Iker Jimenezek bere programa batean hitz egin zuen horri buruz. Oso interesgarria. Beiratuko dugu gero, estaino. Beiratuko dugu zer den historia hori. Iker Jimenezen jarraitzailea izan zen Morgan bere garaian. Ja, beskat motz gauzitzaion arte Ikerren rolitoa. Bai, egia da. Aspaldi Atzen. ez diot kaseik egin. Atzen gauzan arte. Grabagailu bat. Zeizan dago. Fotos guardados. Ostia. Karo, gordetzako partida. Dios Antaitzen guardan, dek. sí. Horazio mutua zer dago? Mutu? Bai, alaxe dago. Ez du parte hartu nahi izan izketan, A ver. baina teknikari lanetan nahi da eta oso ondo nahi da, oso ondo. Hau zer da? Atein behar dut emendik ezta? Nik zei eman nahi diot. Honi. Potxo. Potxo da... Zetik egiten dit hori, Tasio? Solo se está transmitiendo el audio del micrófono. Vale, ez. Ondo. Beira, hau bera eaman eta... Bitu, arkakusiok esateu potxo. Eta potxo da gaizkin dezula, akatsa. Petxoa, Paskalek adioz petxo esateu. Nik hau... Zer ematen nahi aizi? Ekizi... Morgan. Fundamentu pixkat, Morgan. Baina oain arte bezala initzen ematen, atek zabaltzeko bezala. Ekizi. Bueno, oain kostioa da... Amabi pertsona dauzkegu beira, osea, ez da zuela hau. Errespetu osoz esango dizuet, ni ondo initzela. Ekizi ematen initzen da, grabagailu hortan zertzan jakin behun berraldeu. Bueno, berriz egoain telebizioa, ez da? Bitu, zitalko eta horazio izketan nahi dira hor. Guri galderak erantzun ditaitu. PC edo konsola, PS lau. Lina Morgan Freeman. Hostia. Triple agotaizu zitalkok. Lina Morgan Freeman. Bueno, oen ja, kontuz launok. Joko oso dominat dauketia, Ez dut uste horremazte aurkituko duzunik. Hoge kotxe hartu eta etxera. Kamarada, ez ditzan koldarra, lagun. Venga, Jokatzea torria Morgan eta oin hasiko kontua serio. Eko buen dioi. ¿De dónde has sacado a este? Venga ya, Pete. Solo trabajo con profesionales. Por cierto, comprueba que el sonido funciona. No repitamos lo de amarillo. Eso fue hace 2 putos años. Yo no hago doblaje. ¿El nuevo? Me da mal rollo. ¿Otra vez? Solo digo que no te sorprendas si hay que cambiarlo. Una idea. Grabamos del interior primero y después rodamos la intro. Como siempre, vaya. Intenta decir el nombre del programa, ¿vale? Sí, claro. Esta noche en Caimanes, otro antro lleno de mierda. ¿Contento? Perfecto. Esta mierda bakarrik ongo etxe honetan. Venga, segi aurretik, valiente. ¿Ya grabamos? Vale, vamos. Apártate. Epa, Está cerrado. hori broma gutxiko izan da, Zabaldu da? Tú primero. Sí, y después tú. Bueno, ¿en qué tugurio estamos? ¿No te lo preparas? ¿Qué hay que preparar? ¿Casa mugrienta? ¿Ruidos? Está encantada. Joder. Yo era presentador, ¿sabes? Eras el sustituto, Pete. Los fines. ¿Cómo dices? Nada. Biotakon badela ¿Cuál es la histerrikoa da. historia, André? Familia desaparecida, granja abandonada, un asunto turbio. Lo normal. ¿Cuánto lleva esto abandonado? 3 años. Clancy, graba esto. Será una buena toma. Así que, una familia de paletos desaparecen. Paletos no, los Baker. Jack y Marguerite Baker. Y eran gente tranquila, no retrasados. Sopea. Muchos rumores sobre su hijo, Lucas. Una mala semilla. Alde, paretik. ¡Mierda! Pasatzen uzten. Debería haberme puesto los zapatos viejos. Fantasmas en el pantano. Menos mal que estoy vacunado.
Aunque Ah, de fondo. bani ez, Morgan Ilarra mendi ez dau bakunauta, Eta ez dauke asmo ikioteko. ¡Andre! Itxita utziko, itxita zehon da. ¡Andre! Clancy, Bueno, ¿has visto a Andre? ¿Dónde está? Esto es para flipar. La última vez que trabajo con este tío. Los productores van y vienen, Morgan pero Joko. Desagertu inda bat! para como tú, Clancy. Pégate a mí. Pégate a mi... Ez aijun? Eta zer bestia desagertu inda? Bestia, azalduko hemen atzetik. ¿Qué ha sido eso? ¿Lo has oído? Venga, iriki, ausartori. Honi tonu azkar aldautzaio, txea sartu danen dagoen. ¡Andre! ¿Dónde estará? ¡Andre, ¿dónde coño estás? Eta bain zinta ikusten nahi naizela suposatzen da, eta zintako personaje bihurtu naizela. ¿Qué demonios? Agacharse. Epa, epa. Debe ser una broma. Vale, se acabó. Encontramos a Andre y nos piramos a tomar por culo. Y ez ei kakao. Venga, makurtu eta barrua. Praka bakero kaundi xamarra gehatzen zaira. Handaik. Kakan zea jarri da marrazkian. Bai. Buf. Tú Kakan primero. doka egiteko. ¿Cómo que yo Necesitamos primero? un plano de mí bajando la escalera. Así que... Tú primero. Zer, zindek lepoa gehiago jirau gazte? Me ¿Qué ves? cauen... ¿Qué hay ahí? Me cauen dios, Andrew. Baina zombi bihurtuta. Saluda, marko du da. Me cauen dios. Egarra, emanaldia. Vale, askoz lasaiago gehiago naiz, Dios, esan dut. Bueno, bideo ikusi dugu, da guain ze. Tindererako argazkia, ez gezurtzea. Hori, parazetamolo batekin sendatzen da. Hori, Halloween Tauku mozorroa da. bafusik. Tirite bat eta etxera. Aspirinak inustet. Haulen ezintzan zabaldu. Rebobinatu mutil. Zinta, claro, zinta rebobinatu utzi behar da. Oso ona. Begi luze zuzenen A ber, jarraitzen, horre itxoin, notizia itxoin. handi da. Bideoan azaltzen zan etxea hau dala suposatzen da. Zuek ezin diazu informazioi pasau, go? Ez ba, Baina zuek badakizue galdera horren erantzune. Lehen hemen izan geha eta hemen etxean zerre. ze ikusi doku etxesean, Morgan. Trampilla hori irikitzen. Trampilla hori nuntzan. Agian kanpora eta behartzara. Bildurre dauke jendek hemen kanpo ateatzen nahi da. Ez da oso fuertea. Hosti. Onartu barra dau tensioa mantentzen dola, jokuk,
Ba, ez da. Ez nau nervioso, baina lasaire ez, Hostia, susto se viene. Epa, hemen ez dira izan. Bai, motei, askotan gainea. Belea. Tentsio armailetan. Hau ez da irikitzen. Karreri jakin ez da bai irikitzen. Bueno, zuiz iritzazue kanpoa jumarko nukela, edo igor iskiaratan gora berriz, denbora galtze izango ala. Nik argitarri esateko Morgan ez dakit. Ja, topatuko zu bidea. Ez dago presaik. Gau oso daukau. Hemen trampianik nun zabaldu nahi esan ezen izakordatzen. Kanpora ateratzeko atea itxita zegoen, ez? Bai, egie da. Egie da. Eta ni hemendik igo naizela suposatzen da. Hone lehen eto nahi jan. Baina ez da ingo. No funtziona. Gaina gelditzeko botoiei eman diot ez martxan jartzeko. Stop jartzen zan. Ni honek moskea hau. Hau ezin dut. Beneko lartu pake funtzione. Ze behar dola? Beneko. Aize, hemen ez da beste zerrala. Bueno, lagunok. Morran elarra bendi. Bidea topatu ezin da. Egi esango izuet, kanpo ateatzen ez dakit. Beldurrakin zaila da, pentsatzea. Tentsio hauke gorputzen Morganek. Eta horazio mutua nervioso, horazio kodigoa jarraitu, Kodigo bat jarraitza dugu. Eta kodigo horrek esateu ezin deula inungo pisteik eman. Nik gaina nahitara ezingo nioke eman, baina... Bueno, kodigo... Etxen daukeu kodigo internoa, Txatak nahi izan ezkio pistek eman dezke. Bueno, baina hau lehen esaio gara zabaltzen. Que no... Hau da, kanpo ateatzen... Beitu, arkagusok eskatzeit. Tasio, eskatu izkiozu Morgani adirazpen batzuk oinartekoakin. Oinarteko balorazioa, Morgan. Ni gustatzen aizat jokue. Egi esan, Josuk esan zianen, Tasiok, barkau, esan zianen bildurre pasako nola. Pentsa honak. Zea pasako bildurre. Baina egia da, bildurre igual ez da hitz egokina, baina bai. Halako egon ezin bat jasaten da, eta batez ere oain, ze hostien berdean ez dakian ontan, eta atear ezin detein. Pelikula bat ikusi edo bideojokoa jokau sentsazio desberdina dira, ez? Bai, baina, bueno, gustatzen aizat, jokue gustatzen aizat. Egia da, karo, joku hau oso luzea izangoa. Bueno, ez dakit egia esan. Nik ordu bate jokau nunda ezin izan segi, baina... Horrekatik ez dakik. Nik esango nuke bestea, hemen nun bai sartu da, bala. Hemen trampeian bat ez da ongo. Ze? Makortu ingo geha. Esan dizu zeak aspaldi. Zerrek? Horazio mutuak UHS-en zeikusi ezun. Hori zan pista. Eriotza. UHS-en ikusiet trampeia bat bezala zabaldu dola nun baik. Lucia, depende zemuz jolaste ezun. Nere kasun Lucia, ez da? Bai, oso. Berriz ikusi berko pelikulea. Berriz ikusi pelikulea dana. Ez. Ez motei. A ber, nik makurtu egin naiz eta
pasadizo bat bezala zeon, baina... Ostia, tximinin zeon. Tximinin zeola izan da. Tximinin, zer egin du. Norbaitek esan du. Arrazoi. Eskerrik asko... Zitalko iepatxo. Pazientziagatik. Ta nik beste kildiela ikusi duten lekua joan aldet. Izan hau ez da, etxeko bizkorrena. Hau Dani. Etxeko bizkorrena. Noata. Bain nun dau, laune aurretik bialtzeko. Eskidaratan bera. Xaguk. Oarmermako zertzien. Bueno. Uf. ¿Quién dijo miedo? Broma hutxe, Epa, izan. Kontu izan. Me kauen. 2 metro bai, Eroriekoa. Bueno, oain arte eroso ez baneon, honea jaistek ez igarrazi berezik, Baina, bueno. Jastua, argik piztuta. Goien fusibile falta zindamen argik piztuta. Hemen makurtu inmarko du baseitzeko gaztek. Ude, Boa, ilargi, hau liztorrena da. Epa. Ude, motei, izan. Ez agerla jarri. Ez aikoldarra izan. Burukin argi. Bai. Ostra, eta pitik ikusten, Epa, me cago en Dios. Hori itzan bako meni, Linterna waterproof da, Morgan. Ez dakit. Epa! Hau lengoa da. Laune, bideokoi gainera izaiona. Nola zon izena? Jacuzzi. Horro nartu gara du sustotxoa izan. Sustotxoa eukioten. Bai, hor sustotxoa... Fardelak, waterproof. Izan, ez hain azkar sartuko hartu eta zer daun ondo behitu Hildako bat ikusi berriek eta... Ahotsak. Itxiatea. Ondo. Trofeo ganado! Por si acaso. Koldarti hain naizela esan dit. Komune jartzeko leko aproposa. Zeak. Txertok. Nor dago zuen atzean aurpegi bat ikusi da. Zentsuratu da, bai, hor trofeo bat irabazte daunen PlayStationetik bertatik aia estero bineetan. Ze hostia puta. Eta hor gorde egiteko ez da izatek. Hori igual nire usuarion politika da igual. Beiratu markoet. Mia? Hau ezin dugu zabaldu. E-mail batekin ezin dugu zabaldu ez, da VHS batekin ez. Ez du maten oso ondo daunik persona hori hor barrun, Ez. Hemen, hau behar denik! Ostia, kortadenaz! Guain beste etxeare jundeiket. Death? Turne, death. Zera turn. Zombifikado. Ez dakit, zer dan, Baina hilda batea baino kerragoa izango ala iritzezat. Aldatua dolako zoze. Turnet girado. Zela. Hau isen hainean. Hostia. Zat! Hostia ona, hoi ez utzi, hoi ama neukin. Ni beldurra bat eitorra sartzak, Nire bai. Beren eskalaune da. Ez da inerrez ez. Gracias a Dios. Mia da. Soy yo, soy Ethan. Eta bizik dago. ¿Estás bien? ¿Qué Bueno, haces aquí? 45 minutu nas maudeta. Dices,
Me has llamado tú. No, yo no te... Te llamé. ¿Te ha visto alguien? ¿Te ha visto él? ¿Él? ¿Hay alguien más aquí? ¿Qué está pasando? Papá está cerca, tenemos que irnos. ¿Papá? ¡Tenemos que irnos ahora! Guazen barkau, enpanautan, ya galdu egin eta. ¿A dónde me llevas? A un lugar seguro. ¿Vas a decirme qué pasa? Has estado desaparecida 3 años. 3 años. ¿Qué han pasado 3 años? Era bat eskastuta dau, Mia, Normala, 3 urte. Lehen egia esan bason ikusi indegu gaina pertsona bat oinez, ¿Dónde estamos? ¿Qué te han hecho? Ahora no. Antes debemos salir de aquí. Creo que es por aquí. Maitu, ez aigal ditu, guazen. Epa, me cago en Dios. Egarra panoramea. Zer da lurran? Hor, bizteraz. Artazixak. Barrunpek. Barrunbek. Agacharse. Mia. Gibela eta bihotza eta Tenemos que hablar. El mensaje que... tripakik. Yo no. No fui yo. Fuiste tú. No fui yo. Bueno, vale. Dime qué está pasando. Te estoy diciendo todo lo que sé. Bueno, atea gaitezen, bai, hori da. Atea gaitezen da gero itzingo, Mia. Etxeko kontuk etxen konponduko ditugu. Muingo zen hemendik. Mia, ¿sabes a dónde vamos? La familia me traía comida por aquí. Me acuerdo. La familia. Argazkikok. No, adelgazarse botoi da. Bueno, Allí. Es allí. Vamos. Es aquí. Iriki ba. ¿Recuerdas? Kiston laberintoa Aquí había daukia, otra puerta. Estoy segura. Estará tapada. Aquí no es. No está. ¡No está! Vamos a hacer una foto. Ahora que estás aquí. Oh. Aquí hay otra puerta. Estoy segura. Zeidate baten bila. Noa junda, Mia. Mia. Madre mía. Ai, ama. Hemen ez daleke ibili, Mia, Morgan. Hemendik etorri ingea ba. Non izan da hori? Hau itxin behar da. Ai, beste titulu bat iratzeko zuko oldarrana. Tamia galdu detia berri ze, bilau berritan. Hau eo da, hemen izan naiz, aztek. Meka hau indio, hau da laberintotzarra hau. Muñekana. Honek buelta ematea? Pareta horrean? Hau indioz. Zer? Hostia. Zirutzaiz pertsona zeula. Tamia no Susto hartu había una puerta, esando, había una puerta. Nire imaginazioekin hartu de sustoa. Kaben dios. Había una puerta... zabaldu do, Mia, katea. Haulen etzion hemen. Mia. Hoxe hartau da norbait, nik ari berdina bantxa dut. Epa.
Bakarri zabaltzen diren ateak beti izan ditut gustoko. Edia ido. Edia eta kaitze, ilundure indo. Komunikatzen, gazte. Mapa de la casa invitados. Toain ze ikusi marko nukela suposatzea. Nola iten da gauzak ikusteko? Non dau mapa? Bueno, guazen aurrera. Ez du mapa behar. Ez gea galduta. Komune? Medicamento normal. Medicamento normal. Esta señal es una... Me cago. Grazikipi indi jorrek. Kaka arroitzako uneak ez man. Peko aproposen, hau. Eta deskuk. Eta, markau. Medicamento normal, yeah. Botikak berko bali maituzu... Eta señala no, Epa, hankatan zirraratxoa, tximista horrek. Eta ze buelta ben barko diala suposatzea? Ez nahiz bazalea, Hauren ezabaldu eta. Ze bueltatze hori ez, ezta? Pasillotatik jutea okarrena, Giltzaik ez dauket, noski. Orgoian zer dago? Gaizkin nako teiatu bat. Bueno, ematen do pasarte honen helburue medikamentu kartzea zala, ezta? Bueno, ate hontatik etorri gaba. Nio, eta linternea baldauket, ez da. Hostia, berakanoa. Bildurtu inda izan, pauso txiki da, marre. Me cago en Dios, hostia puta. Me cago en Dios. Bloquear, R, epa, R. R bestea zan. Lezi eman diot, barkoko diazue. Espera, espera. Dios, emantziak. Puedo sentir cómo se abre camino dentro de mí. ¡Sal de mí! Medicamento. ¡Déjame en paz! He sido... Me lo merezco.
seres míos. Medicamento. Epa, hostia, tokita botan hau. Sasoiko. Vete. Pues me voy. Epa, izkorea. Ay, kakaindek, kezman. Nun dau, nia. Horror. Makurtzea taktika ona izan da, Eman hor. Hortxe, mango nion. Eta bea bihurtu da hildeanen. Toain pena. Zindek, Morgan. Bai, bea honi izan. ¿Qué he hecho? ¿Sabes? Esan zako Morgan. Zein det baino. Telefonoa. Sabes perfectamente lo que has hecho. Telefonoa? Hemen zan ba? Ahí ba la ostra! Lehenetzan komunea! Hortik! Pasilloa buskatu. Vale. Barkau. Ni telefonoa tasioko txeikeik, be izangoa. No deberías haber venido. ¿Quién es? ¿Y qué coño está pasando? Me llamo Zoe. Prueba a salir por el ático. El ático. Ve allí. Ahora, ¿por dónde? Un baño que lleva... Me cago en Dios, correr. Ai, ze, berriz eberan nahu, ze pasatzen hemen? Me cago en Dios, hau da laberintoa. Iskiaratan gora, Morgan. Eta honek aizkoria zein do, nun baitutzi? Zertan ergela izatea? Honek lehen etzon funtzionatzen. Mez izan bat probatzea. Esti daukeuta. Gordezak partidea, Morgan. Nola gordetzea? Grabadoran. Grabadoran. Nola grabadoran? Grabadora atzeko. Bideojoko proposamena. Baldemendi. Jendek ez du Baldemendi seria ona zala. Zaipanik, Ni ez da nik uste. Casa de invitados. Bat pare, que gero akatza lehen bago bestela hor noiztik hasi behar du. Hemen nola... Guain, a ver, atiko. Beno, guarrela, faltzera noa pixka sofritzen egin naizela. Honen dizula arkakuso. No, arkakuso... Gero voltatuko naiz. Beharki. Atiko. Eta arrazo izan horren nio karrago pasatzen egin naiz. Morgan baino. Iskiara geiztekoa hau da? Hemen da jakin da, zer daun. Hemen, iskiarak dare geizten dienak. Eta nio, botoiak ez du funtzionatzen. Zein beharko nukela suposatzen da. Baldauket hori funtzionarazteko zeo zer. Dana ezin honekin konponduko egu. Hau. Examinar. Elektrizitatea falta, ilargi. Fusiblea. Eta fusiblea... Jo, hain fusible baten bila zior aldetetxe hontan, jainko alaena. Edarkin hau. Eta nuntzen fusiblea sartzeko zea? Beko pixun. Zean.
joe. Posible, fisible. Kanpotik ikusten zan, hemen ez. Fusiblek zukalden eoten die ba. Ez dakit, Ja, ideiak botzen nabil. Zin izan hori? Ilargik. Beste streamer badek Ilargi. Morgan. Bai. Kaixo Ilargi. Euskaraz fuizgarri. Ona, hori ona. Ordaindu iberdrolai. Bai, okerrena da leku batzutan badaula, argi eta bestetan, ez? Ni hemen zean hau, etxe sarreran berriz, Iberdrolai edo... Nola da bestea? Goienerri. Etxe hortan Goienerrengoa. Etxe... Aizkorea? Dezente bada, hau, Bueno, hori lasaitasun momentutxo haukeu, Morganek bidea topatu arte. Hostia, Morgan, baino. Lasaitu bat izan da, hortxoak batzuk, jajaja batzuk txaten, fusiblea, bueno, ondo tortzea, pixkatola, tentsio pixka geiztea. Nik ezki paso dut, mian asuntokin, hostia. Osea, berez, nik lehenengo aldiz joko honen beldur gehien ematzen hasiera zan, ez dakizunen ondo zer dagoen. Eta gero ya... Baina, karo, mia azaltzeanen hor... Endemonia auta edo denalakoa. Eta gero, norbeak akatu beharra. Bai, hori da. A ber, baina, bildurrezko pelikulatan zea, okerrena ze izatea. Balin bada etxe bat da, ez? Indar gaizton bada bilela, edo monstro bat, edo azaldu artekoa izaten da momentu bildurgarrie. Behin azaltzen danen, ez dut esango puta mierda danik, baina bildurre hor dun desagertu ja. Bai, da gauzai fuertena imaginazioa, ez? Imaginazioa auspotzen zoz, Hemen fusiblek. Ez ezagunari beldurra, gaurkoan bere beldurrei aurre egin beharko die Morgan Ilaramendik. Bere beldur intimoenei. Ni bilauko aldetu hain fusible etxea. Quiere sonar. Bai, bixe, eska etxea hoi hain beste aldiz pasa, Ez dago hor, zitalko genitun txistekin lotuta, baina beste bideo batetik. Ez dago lotuta pixkat erotismoa eta beldurra. Ez dago antzekotasun bat. Izane, oin esan deuna, ez? Ez ezagunak emateigu beldurrik handina, eta da, estimulatzea imaginazio hori eta hola. Eta erotismoare pixkatola, ez? Zuk norbait ikustezunen, norbait ez norbait txatekoa, baizik eta orokorren norbait, ikustezunen, adibidez, oain maskarillak ino gertatzea, ez? Norbaite maskarilla auke eta normalen... Eske, noan hijo ni aizkora igabe. Imaginazio egiten lana izatea hori politiago ikustezula, ez? Gero, batzuen kentzeunen normalen, espero baino itxuzio ez da izaten pertsona hori. Nahi bi pasatzek ez da, igual nire imaginazioa oso... Ez nagoen erotismo hitzeiteko. Ez da momentu aproposa igual. Alako... A ber, inor akordatzea alda fusiblek, oain hemen nahi honi behi da izaten ekin nahi naiz, Inor akordatzen da fusiblek nuntzien? Ni ez bintzat. Norbaitek dio, txarrena, protagonistek, erabaki txarrenak berriz? Hartzen dituztenean, bata bestean atzean. Hori txarra izatea bai, txarra. Hemen ikun beharrotez berriz. Ez gure norbait. Ez, iskiarak uskauta areta. Onda homia, goian, ez da? Goian, dare fusiblek? Goian da homia, o bidea... Hemen fusiblek. Kaixo bate, ongitorri. Baita gero, muxekoak endu, eta buruan zenunan itxuran antzik ez. Bai ez da, ala izatez ilargi. Bueno, ate etorri da. Hoi da, eta bain iskiara jetxe indeizket. Bain pulsadorea bilau berdet berriz. Nere deduzioen arabera, noski. Morgan oso lanpetuta da, baina, bueno, jendea presenta baizut, Morgan. Ate... Me cago en Dios! Bizita, hola, me cago en Dios! Hostia, hostia. ¡Deberías haberlo hecho! Está chinchotudo, precisamente. ¡Me ha dolido!
Hostia, eso sí que ha dolido. Hacha, aizkorea? Izan. Bai, aizkora nun zeimerrek. Eskoa moztu? Me cago en Dios, zer dakarki, me cago en Dios. Zer da hori? Opa! Oh, zerramotoa. Esku moztu ez dit, ba? Me cago en Dios. Gore. Al gore. Que susto hartu salto indut mugiko eskuan. Hostia, jargi. Relazio toxikoa. Sal ahora mismo de ahí, gazte. Hostia. Hau berden jarri da, Zitalko klip bat indigula, ze hona. Zin da zitalkoa. Zitalkoa beste streamer bat bermiotarra, okrezpana. Eta bildurrez jokutan aitzena baita. Ate da beste streamer bat, Nafarra, enaiz guatzen zezkin nungoa, eta zean bizia. Andorran bizia. Ez impuestoak espatzeatik, baizik eta han lan nahi dalako. Uste osasun mentaleko arlo niteula lana. Beraz, zurekin lan bizkat izango luke, Morgan. Ba, barkau, baina oso superkonzentrautan egon. Eta militarra eta izkora, ez dakipanik. Ai, ama. Izam. Oire etzat guztau. Gora izam. Azkenin miak eskua eskatu dio. Ze hartu dut? Bai. Erra klipa, jajaja. Kuseko dukero klipa. Munición de pistola. Vale. Pistola falta zaio. Pistola. Ona, en mano, gorra izan da, Ate presentatzen hasi naiz da, ze torriano. Baina, bueno, hemen ez da presentaziotako Morgan, Pistola balin badau, ibili inbarkotela suposaukoa. Ez naiz bani, violentzi zalea. Eta tiradorea bilerez. Baina, bueno. Ez daukaz eskurik. 6 kargadorea. Hemendik igoi nahi zoaintxe, sal por el ático. Hemendik aurrea, zilbarret. Eskua inventarioan, seguro. Pistola... Ia tiro indizut muñeko. Rápido gaina. ¡Tabako! Munición de pistola. Qué pena, tabako muñeko. Ia tiro indizut, muñeko. Zapiak banatu gero muztutako besoakien. Gaizki dago da harkakoso. Gaizki pasatzen ari ni bentsat. Kuadrata. Manikik benetan gauza... Txarra... Atiko. Me cago en Dios! Disparar! Baina baitzen zagora! Ateaza pistolea, Morgan. Hortzeukeak! Me has estado buscando. ¿Por qué? Apunta a buscar, Medicamento... Horre minimanit. Ai. No sé si salimos de esta, Morgan. No. You are dead. Buah. Tazen behar dugu? Berrize? Hoxe, zen ez otxea joan. Joen. Nik bainoz noa kotxen etxea. Lasai horrela. Pelea contra mía. Mía es muy peligrosa cuando está furiosa. Tienes que detenerla. Beste klip bat indigu zitalkok. Horazio, gero gorde horiek gero ikusteko, favorez. Itxointa bain zer? Guain nola nau? Bueno, guain bakizun ondo gure zai. Bueno, a ver, ikusentzulegoa... Atiko nau. Hemen dio bardet pistola. Azkar.
Ikusentzulegoa azte nahi da, eta jende guzti esplikau zertan nahi gehan. Resident Evil zazpin jokatzen nahi geha, Morgan Illarramendi esatari ezaguna, jokatzen nahi da, eta ni hemen bere ondon laguntza morala eman nahian. Morgan Illarramendi bildurrezko pelikutan aditua da, baina jokutan ez. Ez nolako esperientzia bizi izan, eta oso interesante izaten nahi da. Momentu txarra pasatzen nahi geha, nik uste baino lasaixo gare alare. Nik lehenengo aldiz jokakun nuen jokuntan. Hola, apuntar, joder. Gau bazan, etxe ontxatik, gaizki pasa honun. Beste munizio zea bate bazan. Zitalkeip, airazpenak. Ni agertzen denean ies egin. Ez nahi zondo oroitzen. Atek nunbait jokatu joko goia. Jendek hemen bakila, Morgan. Jendek hemen bakila. Zer daki? Ba, mi agertzen denean ies egin. Ez nahi zondo oroitzen. Bai, baina guain badaki noiz agertzen dan mia, baina lehen ez nekin. Nik jokaun honen, Morgan, Ostia, me cago maniki puta. Ondo jarrita daude, muñeko. Mia! Nik ja momentu ontako gutzi nuen, Horazion etxen leheneko aldiz jokaun honen, Horazion leheneko etxen. Hemen. Bai! Y es Mercoek, Es que tío. Hay que detenerla. Me cago en Dios, si no te la apunta. Uf. No digo que. Hostia, baina ez behar beste, Hau ez da tirokin arbitzen. Claro, es que... Turned, Zeok, turned. Koldartu nahi zein gontan, korre! She's turned. Baina eskiatiko igo barra auket. Horrait, periodiko paperakin. Ze ondo apuntatzen den mandoarekin. Hostia, esko zen daude. Ez da reza eta berezikin morgan pakete alimazea. Epa! No te estoy ocultando nada, cariño. Que Morganekin du bideojoko... kontuz! Morgan! Burune maio, korre... Burotzen zeatik ez ba. Apunta, honekin apuntatzak, Bai, baina... Ez dauke... Estoy más muerto que... Esta erreza... Tensio momentuetan apuntatzen. Biltzen nahi naiz lagunok. Iez berriro. Baina ez ez da ez bideik. Iskilarak itxita zeren, hilbarra dauken mia. Bestela ez nintzen kargalore kartu beharko. Ez duen, bideojoko mundun azken aldin ikusian erabakitxarrena zailtasunan normal jartzea fácil beharran. Objetos en el ático. Bai, tiro eta bere ondotik beste aldera. Teitzalek. Beste klip bat indigu zitalkok. Tope dago, pistona. Niak Chill Mafia ez dautu zuenekoa. Ez dautu lortu. De acuerdo, vamos. De acuerdo, vale. Vale. Niak Chill Mafia ez dautu zuenekoa. Ez que ez guztu garrapatzen, Gaurko gazten humoreak, Morgan, atzen gatzen egia. Nik guain ez dauket humoreako aztik. Tranquilamente ez du jakingo Chill Mafia zer dan. Bueno, guain hemenin behar da. Munizio hartu. Eta bamia, kau, inbardez da, gaztek. Etzak berri susto hartu muñekokin, Ez, guain atento neon, oin miak emate bildurra. Eta inbar da. Ahí hartu dut. Apuntando. Eta ze tiro bat botatzen baet. Ez to erakarri. Ondo apuntau burura. Igual. Ondo apuntau burura, anteitzaldak. Bai, lehen saiau naiz. Eta kontuz eskaileri egaz. Bai, horire ikasiat, eskerrik asko, Niskilarak min ematen ditela kontura naiz. Orgoitik igo behar. Mafia lasaiarena... lehen honea ez naiz, etorri, Mafia lasaiarena drogen gatik diot. Eta... Tiroak baztertzeko dira. Tiroak? Baztertzeko. Bale. Apartatzek eta... Eskerrik asko, lagunok.
Lagunak, eskarrik asko... Bale, ba. Ea ba, oaina bilago ibiltzen ari zen, Baina... Ez gaztau balak. Kargatu pistola. Zainu. Kargatu pistola, baina kargauta auket, ez? Fundamentu pixkateintzak, Morgan. Ikusentzulegoa, zai dago. Venga, Me cago en Dios, ni me charra, ni. Hostia, hau, asko moita. Eutxerre, itxen mial, hor! Eskubiko joystick, aquí no hay segi. Baina hain izkierek ez dauket? Hortaz kontura bezin deten. Ez que, ni kontrola neok, baina apuskauta zeok. Ate hortatik, onun baitetik, jumorkoak, ez? Ose, atzerata sendatu. Esku hori, que cosa. Joi, horre mandinat, neska. Es que no apuntatzei. Bai, ez da erreza, Josu. Solo yo puedo. Kojo, gero kargatzen ikaragarri tardatzek izan. Hola, hilko ez hau ba. Me cago en Dios. Ez ma, nortze dire barrontek. Egia da ere. Baina punta hau, bai nahi dut, iargi nahi dut. Ai ama, galerako ere ez duzu balio. Ez da hiltzen, ies egin. Jendea, ni baino okerrago pasatzen nahi den jendea. Me cago en Dios. Egia da ere, izanek motozerra txapeldon bateko zela aguantatzen duela. Baina apuntao. Ai, la hostia. Ez da hiltzen, ies egin, ajaja. Enteitzaldek, ezin de kakao. Jo, Turn zeok, tipea. Jode, esku hori, Ai ama, esku horrek ez dira egiten, Bai, nik eskueola bestekin heltzen nahi dala ikusi arte, kontura gabe nion, linternea burun daukela jarrita. Maitia, ene besamotza. Tasio zupe, izin izan zenuen aurrera egin. Begirada miopearen... Aspaldi utzen nuen, lehenengo sustotan ja... Ez que, hostia, gau bat zan... Pistolea... Ez tetartu! Gau baten jokatu genuen, orazion lehenko etxen... Ilunpetan hor... Ezin izan nuen. Ez tetesan, de acuerdo. Ez dakigu, hiltzen den edo ez. Ez dio tiroik ematen. Ez que ez da apuntatzen, Kiston besamotza da, Morgan. Agi, besamotza esatek, Morgan, manko, erderaz, esateko bideojokutan txarra izela. Que eres un manko. Bueno. Metafora atzeok hor. Nik esateat hori, Ez zaizte pasa honekin. Ez da erreza, osea, nik oain oso ondo, tak, korrea punta barde, tak, bale, oso ondo. Gora eskubia punta barde, ba, mola, tak, bale, bai, baina mia barren. Mia aurren, motozerra da daula... Eskubiko joistikakin hartzak esku pixkate. Ni oso txarra nauke, ni tiroko juto nauk, joan txarra. Ja beste bi klibintzke uzetalkoki. Jendei esan behar zaio, nik... Haiparen trena. Ez tetela ia inoiz joystickekin jolastu. Beti izan naizela... Beti izan naizte puta kruzeta. Kultureta de kruzeta, bai, ala izan. Iaiz, PlayStation bata izan zen bere bai, karo, a ber, laro gita bostekoa naiz, bideojogok beste ez dut evoluzionau. Onartu ingoet. Berez benetan da besamotza hilarra bendi. Hack batzuk deskargatu beharko ditugu. Hack batzuk. Jokoa pasatzeko. Apustok ingo ditugu? PC Master Race. Pasako da, ez da pasako gehibi. Ez que, kontua, Morganek baldak zein behar duen. Ez, tauketa, atikoa jun, baina atiko izkiara eta tijun behar dut. Claro, eskilar hori puska goitek, ez? Aizue, onartu ingo izuet, ez dauket bate goik berri zen mia ikusteko. Baina bate, jakin da gaina, ez hortik ez nola inoa? Maitatza edat nuen, baina bain, xeat aldatu inda. A ber, ze hostia, eta miakin, a ber, ni gauza bat. Atikoa junta botiai eman. Botiai? Zer da botia?
A ber, nik gauza... Buruan eman pistoliegaz ditzaldek. Bai, zitalko, bai, enten joitet. A ber, kuestioa da, nik atik ego nahi balin bat iskiara horitatik, eta miak iskiarak botatzen balin badizkit, Bai, eta bain, ze irabazten den mia ideituta. Mesedez danok, txat, Horazio, Zitalko, Ilargi, Arkakuso, Zein da Ate, zuen Norbait, gomendioa? Estaño, Probauko, Biluze. entrena hoi markoet igual, ez? Andagi, Lagundu. Horri eman diot, ba? Horre. Tak, beha! Demostra Beitu, txarra zala Morgan, bai, balagana burun bastabitzak. bakit, geldi balin badare bakit. Karratua, kargatzeko. Ja, bai, gure kodigoa jaztu, Horazio baina laguntza behar du. Zazpi da maksimoa. Eskilarak apurtzen ditu, edo bota bakarrik. Ni uste puskau, ni iritzait puskauta gatu gara. Hiru bala gutxigo. Lasai. Ez baina kargatu indu, ez? Zazpi dauzket bain, 29tik. A ber, nire galdera hori da. Eske, eta goien aurre egiten saiauko banintz, mal asunto, ez da. Nola goien aurrea? Zein eirek? Ba, hemen. Venga, apuntau, hostia. Baina, eske, Makalson, guaz, Apuntatzeko pistoliekaz, la hostia. Bai, baina aurrena distantzi pixkat, gazte. Narbixoso, hola, narbixoso. Hostia, azkarra ez da, ba, atxoputea. Estoy más muerto. Pistoliekaz, Morgan, Tío, me cago en Dios. Sentitu hori. Oain esto iskiara ikauzi. Kar. Oain esto iskiarak hau txinalditu bain. Hildan haule zinalet behitu. Hostia, susto hone, emaneztiz da? Bai, neire bai. De hecho, Aizu, nik hemen pasako nuke, gau guztien mia hil ezin da, pasako nik. Andagai parrez, edo horroz bera bidalita, hori zertan. A ber, Morgan, memeo, jajaja. Aizia eharki hilozu, baleki. Hain gertu den da desapuntau. Jo, hemen danak dieni baino bek. Oso horreman toksikoak azu, Zitalko beste klip bat indigu, kiston bilduma. Eta Zitalko horrek klikak egitea zerra, ba? Ja, eske, karo, eske, Morgan, egin galdeu, eske, ez dio, esplikatzen, da, karo, guku, omen oso azkar bazek, Zitalko klipak itizkik hartu zatitxok bideoa gure streamingana, eta gero bieltzik, daik hordek link bat, daik hor sartzez, da ikusitek justo momentu, momentu azpimarragarriak, jokaldi azpimarragarriak. Bai, ni ez apuntatzen daula, Nik gero bieltzeko familiritan, jokaldi azpimarragarriak ondo zeok, zintzat klipoiek. Zitalkonak. Negarrez nago, joder. Daize, egitan, Arre eta negar da beldurra eta dana batea. Emozioen gaua, emozioen mendi errusiarra laguno. Familiri bialtzeko, norren gara zeintziok. Morgan, animo. Desero sonau, Ezientzia gora igo, berri zodo lustetzera. Bai, Arkakuso, bai, horta xenoa, zuk ondo afaldu aldezu. Tripaki atzuk, ofaldo dituzu. Klipak bata bestearen atzetik jarri eta zuzenekoa oso duzu berriz. Zuzeneko osoa? Eskerrak. Eskerrak pistola dela eta ez arkua. Osa, bideojo baten nahi naizela jakin da, alar ez dauket bate gogoik iskiaratan gora biatzeko. Inberat, profesionalak bezala, gero hartu jokaldi azpimarragarriak eta YouTubeen atea bideo bat eta hor monetizau lagunok. Hau monetizatzeko da gau. Natxok janditu Arkakusok. Inaketxoak guk bezala, Morgan. Eske oso divertigarria zarete. Eskarrik asko Arkakuso. Oso divertigarria da Morgan gaizki pasatzen ikusten. Bai, ez naiz, bate ondo pasatzen nahi, esango izan, me cago en Dios, osea, bueno, gaizki, a ver, hor da, ez? Fondoan, anatomia de Grey fondoan dakat. Hostia, anatomia de Grey... Vale, nahikoa da bat, pauso bat. Adore, hilarra daituzue, asko usteazet hilarra izan, Morgan hilarra nendiri. Gaizki, noiz jetxida emakume hau! Hostia! Pistoliekaz, apuntatzeko pistoliekaz, Morgan, baina... Noa! Apunta y dispara, baina burura! Venga ahí, tío, kargatzen ezin dek hainbeste tardau gizona.
Eman da, ez tola ito. Esku bakarra zakak. Sentitu, Morgan, sentitu hori, Beitu. Hiltzen hain ezen nia keitzen dian begira da, benetan zitala da. Hartu, eskun, dardara. Hildan hau da, dardarak sentitzen. Dardara sentitu, berda? Aizue, ze hostia. Hola ez, Burura, meme ezin dut. Errezean jarri, hori ez da inoiz nere zea izan, nere etika izan. Ez, holakoik ez. Osea, nik egin nuke beste intentatxo batein eta hiltzen haunen zigarrotxo bat erre eta gauza behar dien bezala. Apuntatze eta ies egite aldi berean, hoi zer da, galdera? Norbait? Nere ustez ez. Eskapoin eskaileretara. Beste klip bat indigu zitalko, zitalko eskarek asko, hori monetizatu behar dugu. Pixoialaren bila beharko naiz. Batzuk kakain daude hemen, da ez batzuk pixainen parrez, Oso ondo. Taktika basika irakurri dezue. Zer Mantén la distancia y apunta la cabeza para maximizar los daños. Bai, ematen daizik aholkuak ea modo pakete jartzen nahi jokua automatikoki. Bai, nik mandoa ahotsez manejauko bano, apunta burua, tiro, urrutirau, oso errezengo baino, aizue. Osea, ikusentzunezko informazioa ikaragarria, jatzen burua, eta ezin dut. Hor, puzkerra bota. Nik bota, Morgan. Ai, esan. Ez que garbi ikustea, apuntatzen bakizula, mia azaldu aurretik, hor, praktikatzen zunen maniki horrekin. Me puede la pensión. Es que zure la beldurra... pensión, ojo, tensión, esan nahi. Te puede la pensión. Gero, asuntoa da, karo, beldur, ez que zure beldurra aurreitea da, hortan datza, Morgan. Kaja hueke, hola moitzea, trampan bato, jarri barko diote hemen. Zentrau, mesedez, segizu txatak. Agian baliagarriagoa zaizu Maiaren aurka. Izan Mia, Morgan. Ai, ama. Toke, bateko berri zeniak intopo itxeko. Es que exak la hostia die, Bai. Ze ya exa considerau deike bala. Ni ez da ezekati baino, oso paradigikoa da, ni tipa salbatzea etorri naiz, eta bain ezin nire zein da nabil. Hau da, hau. Agatxar. Resident Souls. Soulsa baino zailago izaten nahi dago. A ber, orduan, atikoa joteko beste bideo bat. Bai, a ber... Ez que atzetik oso azkar etortzen da, Beste klip bat indigue. A ber, itxoin, Itxoin, ez juno hendik. Ez du nahi, ez du nahi eta, zea jungo naiz. Pentsau behar deuzein, txatan laguntzakin. Zein da asuntoa? Kara, asuntoa apuntatzea eta burune matea. Zila bat hor goien dau. Baina gero noa joan behar duzu. Ez que nik ez dakit, Huye por el atiko, telefonotik esan dit. Ta atikoa goraka, eotea. Berain akzio puzkerra. Balak botatzean korri. Balak botatzean korri, bai. Balak bota ezin ditutein nahian lekua eta korrik egin azte naiz estroputzein heroiko naiz, ni. Beste leku batera eta kargatu. Eta itzaldak. Bai. Igi merdio, burun jo. Bai, teoria... Korrik egin kargau. Bai, buelta eman eta gainen eukitzen motozerra en mano. Eman dezakezu buelta zurezko zutaben inguruan agian. Bukatzean. Ondo. Juna, ya está. Rekargatzezun bitartin korreiteko aprobetxau. Ez ba, gizona, izan! Ez zan momentu hona medikatzen azteko. Hor burun eman ezkiot da. Pistoliekaz, Morgan, pistoliekaz, apunta pistoliekaz. Ezin dut. Ai naizela, tia eta tia. Hostia! Eman guardinak ba! Sorpresa, buatxo. Arkakuxo, txarra naiz. Inexpected total. Pentsa, etxa, bide zer nire dituela. Sorpresa, buatxo. Unexpected total. Me cago en Dios. Mia hortzeola. Bueno, venga, Morgan, la hostia. Bueno. Nik azkeneko intentotxo bat ingoet behintzat, eta zigarro bat errekoet. Mia, ez dut, hilko nik... Ez que medikamentoa botatzen hasi naiz, ba, jo, earrain dut. Ez que esku bakar. A ver, ez da gizengo Morgan zigarro garratzea jutanen.
hemen mantentzeko... Baina, streamingek, kusentzulagoa. nik uste non ordu beteko saien bargendula. Ez da izeatik ordu bete neuken burun. Hau bukatu arte da, Morgan. Hemen ez di joa inorretxea. Bukatu azertze, joku dana. Ez den hori pasarte gutxinez, inor ez di joatxea. Bueno, bazpare, modizinak aurreti botako iket. Bereziki oraziotani. Bereziki oraziotani ez gozela etxea. Etxengareta. Etxengareta. Orazioak esatet elkarrekin imerko dula gaurlo. Ez que, gero, zu pentsa Morgan etxea jute zeanen eta pasillotan, da gauen ilunpetan, hori za. Zer, barkau? Etxea jute zeanen gero, bakarrik, eta bueno, ja legazpin kale ateatzea, ez da makala izango, da gero zure etxea sartzen da ilunpetan da pasilloa eta portala eta ze. Itazio, portu hartzea jute zenen iganden basarria, gabiria. Zer, baserria ez etxea. Ez noa. Iruok eingo batealo. Ez gehatu bere aurrian. Ez da izatik. Ez que ez da kezerriten. Saiakera guztetan igual hain da, gaur horren gatu tonto, medikamentu kartu, apunta huez, engantxau xagua pese lauera. Utzi bakean mia, hor maritire egin behar dioteta. Karo, bakik xagua eta... bakik xagua eta... teklagoakin, ordenadoreko jokutan jokatzeakon, karo, jokun motontan apunta behar deanen, asko zerreztagoak. Horralik jateik, zitalkok. Vale. Baina, bueno. A ber, gero, atea nun dau. Eske atea hau zartik ez da zabalik gatzen. Gero ez dut ikusten. Igual, ez tekiz honena hasieran korrin, hor pasillo horta eta gero distantziekin ja apuntau. Baina, ni baino asko azkarragoa da. Ba, ez indar sobrenaturalazukik. Bueno, lagunok berri zeil behar dute, jakintza zue asko maite zaitutela, baino... Miadek i gabiriko festetan bezala. Indar sobrenatural bat. Zakak. Amarterdik. Pasatxo izan modia. Red Bull. Kajarekin ateirekita mantenduta. Venga, venga, Alde, hortik. Kajekin ateirekita mantenduta. Ez que andari konsojo Ah, hostia, oso, ona, Venga. Baina batzen eukiko etia. Angora bidea, Ah, eta bain behar dauket. Emaio. Ba, lasai danok, Pistoliekaz apuntatzeko, la hostia. Bai, kargatzen hasia naiz. Mira, super saiyan da. Hasieratik ja, salto izugarri egite duzu gana. Venga, Joder, klipa mesedez. Haze kanperoa. Etorri aurretik ies egin, oize, ez... Pistoliekaz. Apunta berdek pistoliekaz, Atea dakazu, eskapo egiteko etorri aurretik. Eskubin, atea. Bakit, baina hor dator. Eman. Burun. Apunta jo burura? Ezin dut. Ez da demo galdu? Opa. Ondo, eman. Ondo. Oain korri. Ezin dut! Honek kargatzen tarratzen akin hilko ez nau ba. Emaiok, apunta. Ondo. Segi, korri. Venga, korri oain. Ezin dala, korrikaen. Uf, ez dakiltzen. Bai! Emaiok. Te quiero muerta. Ostia, gorra izan deke, azken finean... Ez da fio, barkatu baina ez da fio. Ez que sakonen... Atxa neuken! Motozerra bati aurre... Motozerra? Batu daiket? Ondo, txalo, ostia, erra, behitu, txata guztua. Eskerrik asko txat. Azkenen erakustaldi emendek, oain gontan bai, Morgan? Ah! Ostia! El putazo mea! Ze arraio baino! Pistola! Hacha! Activación! Kanta ya pasó, Indet. Monstruo, Indet. Me cago en Dios, no estás invitado. Trofeo ganado, no estás invitado, jartzeu. Bakit ez tezuela ikusten? Baina... Ufa! Ez da inu bai, aizkorak lehenengon pasako noni. Ni ez naiz, tontoko iritan hiltzen anotakoa. Venga, Aupa. Ez que monstruoa zan. Guk txikitan Mario Brosen da bukera jautakon monstruo txiki ginen da nahi. Pantalla hola txiki zaila, ez dio.
Bueno, oin ez pentsa, oin bosa, esate zaio. Bosa? Bosa, bai, Bosa. bos, de bos. Ah, nik de bossa nova uste. Bai, de bos, bai, tentxo, baina. No te mueves ahora. Tienes trabajo que hacer. Eskue jarri dit. Norbaitek. Nola? Nola posible hori? Me cago en Dios. Ezin atikoa iritsi. Aizkorakin lehenengon pasako zen. Eskua buelta, zitalko beste klipatin du. Zitalko lagun, borrau kale danak eta azkeneko abakarri. Utsi, familiriak usteko, Klipa indula zeana. Indezun bulla brutal horrena. Izti laguna igora intzek emendik. ¿Pero qué? Pues arriba, dormilón. Han, Nacho. De la cena. ¿Quiénes sois? Zer Y parikoa mía. zenago. Kuadrillakoa? Come. Está rico. El muy hijo de puta no sabe apreciar un manjar. Morran elaran di bere lehen guzukina faltzen. Amona triste hau. ¡Otra vez no! Apártate, Marguerite. Oino gizukuku, ¿Quién baitu txil mafia, Ven aquí, chico. zefari goxua, Vamos, venga. amuma etxenik. ¡Cállate una puta vez! ¡Fuera de aquí! Salabankakua, Se suponía que iba a ser una cena especial. Ven aquí, chico. Bueno, jakintza zuenik, gonbidatu nauen etxe guztitan jana indiala, ez guztautare. Ah, Ja. Ningainak kendu izangoik? engañan. Ah, Rin. Seguro que es el poli otra vez. Malditos cerdos. nahi jendea eskua moztuta kiston impresio egiten, hostia. Bai izan da bai bestak, Bueno, levantarse, oze. Alotuta, ongo naiz, oze. Lotuta nau, lotu inaue. Gore generoa, pelikuletan da, Morgan gustatzen altzaizu. Ez gehiegi. Sau eta rollito hori. Ba, Tengo que a salir ber, de aquí. onartu barra dau zauek aurreneko pelikula ikusi gendunen, ez, barrunbea, L zer da? Osea, ezkerreko joistika motor. Hori, Ezkerreko txiribilua, guk txiribilua otxeite genio. Ziribila. Beraz, Guk atea ziren. joistika. Zau pelikula ze izan zan, puntazo bat izan zan, aurrenekoa onartu barra dau. Ez te kafaldu nahi da frigorifikon behi da, Morgan. Ontzi garbitu. Eta pistolaik bal dauketu hain. Ez daukete zerre. Ostia. Pulsometroa. Ala, baitu eskua zeatuta. Grapauta, josita. Ze txarra. Ze Bai, txarra, bueno, nahi hon un bate zeuki. Funtziona, ahi. Ba, baina eskua moitzek euk izango? Eskua moztu eta gero la grapauta Ze, isa gaiztoa dauke. de pegote geudek esku hori. Ah, ez, vale. Hori irikitzeko zeo zer behar da, bai gainen jartzea nahiko izango ez baliz bezala, hori puskatzeko. Hala. Ondo inda dago jokua, Puf, bai. Oain asko zobeto, nau, baina miak ineztet bate ondo pasau, Osa, disfruta bain dut momentue, baina me cauen dios, Cauen dios. Etzala hilko, ostik, Ondo. hildet. Hierba, oixe, hierba importante. Porro herri izan bagendu jokatzen hasi aurretik, Morgan? Zer? Porro herri izan bagendu jokatzen hasi aurretik? Ni ez nago itako, Oso idea kaskarra irituko litzaiak egi esaten nahi bazu porro erretzea, ontan joko horretik, asko zokerrago pasako non. Ba, izta. Eske gehiago sartuko ginen historien, ez? Garajetik, aldein markoet. Parece frágil, igual puede romperla con algo. Vaya pista. Garaje. Ah, vale. Inglés es garage. Vale. Ezekin. Ze, itxita. Dana begiratu. Morgan. Funtziona. La hostia.
Kostau zaio apuntatzea, Joseus. Zui zinek esateo. Nik, Ah, hori nik. ez pasau, Erruki pixkate, zenakin. Txin garajea jun aurretik hemen gehitu zat ba, Ni ikusi oso gabe. txarra nau tirotako jokutan apuntatzen da, ez da jokatzen ze eskazin da bat pasau. Nik onartu garrazukea, tensioa izan dek uste utzi ez dian apuntatzen. Epa. Igual ez da berean ajute idean izango. ¿Creías que te ibas a ir sin terminarte la cena? Epa! Emandik hori martxan. Emandik alanta. Ezin objektu hartu gabe utzi, Blokear. Ah, blokea bindeiketeta. Venga, bultza horri. Blokea. Bai, blokea. Palazo bat blokeatze igual ez da idea osona, Escudo para siempre. Trofeo ganado, escudo para siempre. Giltzea. Giltza berdeak, burran. Blokea. Ondo? Nei pala batekin. Eskun hartzea, burun hartzea baino. Eta ezin altzaio plakaje bateño, zeote, gizu nahi. No se acabó. Bloqueamos y atacamos! Baina hartu giltza. Bai, zitalko hartu inberko baina ezin du pasa. Azente pixkateukin mutilakin. Baina, Ez da mutil txarra. Beno, kuadrilla baniu. Bai, nire bai. Musito bat, gabontxiz. Musua, karkakuso. Zerbea izan alda berriz, Izan. Giltza. Giltza. Te voy a bloquear, chaval. Arkakuxo, musu bat zurire. Bai, gabontxiz. Blokear, L1. Ez da idea honen blokeatzen aitzea, ez da ez erreiten. Utzi hori. Zartain bat ez zan jotzeko izango. Giltza, la hostia, giltza de la trampilla. Artu detala, giltza. Amarrutxoaren giltza. Segizak, a la trampilla. Vas a tener que esforzarte más, chaval. Kajoi hori zabaltzen zon giltzak. Emaiok. Az, horrez da kajoik. Bueno, hartu barra dau, bideojogok basikoki bizitzak ematezon aukera nabarmen bat ematen dola berri zehaztea. Que voy a ser tuyo, mangarran. A romper. Egarra emateik, Ez da mutil txarra baina latosoa. Nik ez deten nada enteintzen nola ez dauketen golpear. Hankatatik helduta, bota hori gizona. Taizkora non da? A ber, arma, behar dut. Pa romper eta... Ai, mi arma. Mi arma. Latosa da, tipoa, Bai, alaxe da. Zer dago? Fusillo bat, zoz, Cubierton bat. Bai, La cubertería de plata. Kollara zakatu. Suposatzen dut ies egin behar dela. Bai, nike bai. Miarrak izo da, baino indartsua. Lata, si. Honek, bildurrik ez baino nazka hona emateo, Venga, correr. Hori. Ostia, korrik eikia velocidade hontan zaile dau, Jo, beak, bai. Me gustas por lo que hay en tu interior. Oso ona, jana.
Hemen dizatik ezin onbera jun. Jun eiket. Garaje neongo abarman bat. Joder, un bloqueador nato indan hau, Poeta da gainea. Kaixo! Ezker eskubi, bikain blokeatzen du. A ber, botoia, hemendik ateitxakoa. Hemen. Está sellado con cinta, no puedes quitarla con las manos. Ba, mangarran, izan. Bueno, guazen gora berriz. Bueno, hau puskatzeko zeo zer bila behar dugu. Lagunok. Hemen. Nada. Ostia, nik ez dut basko ikusten, Ja, era todo lustao. Ostia, me cago en Dios, asoiko. Era todo lustutao. ¿Cómo voy a arreglar esto? Lo mismo desvelado. Hemen. Nada. Aurran, hostia. Nan. Munición de pistola, baina pistola? Munizioia. Tak, makurtuta. Ja, zorro. 3 personas desaparecieron. Bueno, yo se luzea zan, hau. Hemen behira daula irakurtzeko, Montona periodikoa irakurtzeko. Hemen zertzea? Aldeintzak, gizona. Hostia, guzten, hiltzen. ¿Dónde te crees que vas? Pues no sé, hijo mío, no sé. Al garaje no puedo. ¿A dónde te crees que vas viejo? Sendio. ¿Eh? ¿A dónde te crees que vas viejo, sendio tipok? Uste. Lehen bazion ba, iriki ezinon kajoi bat. ¿Cómo que me encontraste? Y oye, aquí el zabón de la trampilla, Bien bloqueado. ¿Se giltza zerruala, Josu? De la trampilla. ¿Qué trampilla? Esto que va, ahora juteko izango, la trampilla, Bote dices que gozu balak eskuz. Nan. Zer hor arma badau. Aizpa, Mateo. Hartzak. Zer hau? Veo una cerradura. No veo una cerradura por ninguna parte, Hartz. ¿Eh? No veo una cerradura por ninguna parte. Ez. Etzakak zerraiaik. ¿Con hierba? Como un gusano. Gabon pasada no, besarkadak. Handaki. Besarkadak zuri ere. Gabon pasada. Guantxil naula ustet. Gure laizter bukatuko dugu ja, gorko saioa. Bai, nik uste zea izan dela. Aurreneko pantaila pasatzea helburue ondo beteta behul dala. Bai, moten. Helburua... Nik bihar goizen mendia jun behar dut, horrek bai ematiola bildurre. Horro, burrama gutxiko plana bai dala horre. Baina ez da bakauko. A ber... Nik uste aurreko pantailan gaina energia eta asko galdu etela. Hau, monstro hasieratik azaltzen den pelikula hori itako bat dezela da. Ez du hainbeste bildurre ematen gizon honek. Bai. Mian alden, me cauen dios. Mia... Beldurrezko pelikula askotan pasatzea, igual lehenengo ordu erdik kiston beldurra mateula eta gero ja... Ikustezunen zer den historia, ba, bueno. Pelikula gehiagitan pasatzen da ez dauke bildurreko izan beharrik. Oso ona igual planteamentu eta, baino gero kaka de baka, Bai, ondo bukatzea zaila izatea. Zer dauket? Munizion. Nada. Horre zin dugu ba. No, pake pixkat eman duen? Zer? Pake pixkat eman duela hor. Baina... Utzen dizu denbora, behiratzeko eta...
Bai. Azken finean... Bai. Lehenik dut korrika, baina... Zapalduta aurrea egin behar da, Hor korrika egin naiz, oze. Edo ez. Bai, no ez bai, diferente moitzak. Por romperla con algo. Azkarrago ez, ondea. Hoi lehene haitu diat. A ver, hemen garajen ez tetondo behitu. Zehose... gizona! Ez da beste handi garajena da? Venga, makurtu. Maniobra de evasión. Hostia, igual makurtu da zaren bitarten ez da jatzen, Lehene ibili naiz makurtuta, Soy un anciano, hijo. ¿No puedes con un anciano? No me dejas. Anciano. Trampilaren ikusi da, erdia portua zegoela. Arrazoi, ostra! Eskerrik asko ez da inu, bai, lurren dauna da. Guai, nun dauna korratze altzea? Bai, arrazoi. Segi ba. Trampila mila. Gini eskatzea da hori. Zukaldean zean? Zukaldean zateu horazio mutua. Zukaldetik, frigorifikoa eta pasata, arrazoi. No, kauen dios. Horazio, ez hain mutuak. Galduta, Dena ezin dizugu esan. Ilargi, maja, o majo. Ilargi, ¿X? yo solo te puedo enseñar la puerta. Tú tendrás que atravesarla. Etzan bain zaie, me cago en Dios. Es que trampilla bat zala jakitea. Eskerrak estainoi. Sí que puedo. Beti horreitzea, estainoi loturak egiten, ez? Estainatzen. Pistola. Susto al canto, Itxura guztia zaukik. Boien dabil gizasemea. Bueno, gizasemea, garai baten igual, ja izatei utzita zeon, Eta bain zerdak. Deabro semea, oso. Hemendik banatorre, ezta? Mutante malapartatua. Hemen! Moneda antigua. Ezin du gau, Morganek, Oindala 3 ordu laurden esan du zigarro arretzea zijoala eta ez da jun. Izane... Mi hildet. Txe dago. A ber, jokue oso entretenitu da. Hor, gizonak nazkauna pixkat baino. Pistatxo bat jaso detenetik trampila bat zer dan. Berriz emozioa, berreskura da. Nik ez dut deskartatzen mia berriz azaltzea. Jo, azalduko alda. Pelikule bukatzeako. Mendik ez nahiz baje mendik etxi. Zaze, zindetiko? Up! Apa, oidek eta izan. Batzutan. Harritzen hauk. Hau, guardar! Ondo, Morgan. Jo, Morgan, ja baina zita, urrena berriz, dore horkazu segitzea jokoakin. Igual hori, marko, Jendei bosta balin bazaio. Jo, hoxe, jende garke pasau, horko estruen ikera garezko izan da, Morgan. Aizu egi esango izan, nekau gina izan. Ja juten nahi dira, jende ja junda, Pizka tentzioa jetxin da, eta jende, bueno, bere bizitza duke, azken finean. Bakoitzak. Aquí puedes guardar objetos. Esten nahi, guardar objetos. Hau Resident Evil 7 da, Morgan. 8 ere bada, oia, eta 8 nahiko entzutetxoa izan da. Baina, hostia, hau fuertea, fuertea. Jo, nahiko nuke zuk jokatzea hemen Silent Hill PT.
demo famoso bat izan zen. Eta hori nik uste gaur egun ja lortzeik ez da hola, ez? Txat, igual launduko jazue hortan. Silent Hill PT gaur egun jokau daike? Ez balin baukezu. Ba, barkau, Josu, baina, zeiken nahi nintzen hor? Yerba zertako ibiliat? Beida, ba, yerbak zeo ikeo. Zeiteo. Osasune bueltau. Fumar. Ez? Senda belarra izangoa. Pistola. Txat, galdera bat indizuet, Zer da gantzua? Zera, atek irikitzekoa. Palankamuko bat? Ez, tipo, alambre batzu guztela sartzeituk zerrailen. Trofeo ganado, eureka. Telefonoa. Tipika gantzua, tío, que ez man. Oh, no. Txat, galdera bat indizuet, Zer galdera indiguzu? Zoe, ¿no? ¿Qué le pasa a esta Cállate y escucha si quieres vivir. Debes salir de esa casa. Prueba por el salón principal. Vale. Oh, y esa cosa en tu muñeca es un códec. No lo pierdas. Es importante. Esku hori, lagunok. Por el salón principal. Ez, galdetzen hona zen, Silent Hill PT jokatzea posible den gaur egun PlayStation 4 baten, edo 3 baten, edo 5 baten, edo dana dauzkau. Horretik lasai. Hau zertzan, lehen no veo cerradura por ninguna parte atea, ez zan, Bueno, aztiak, ni banua, urren arte, eharra zuzenekoa, ja, holako gehiago nahi txugu. Guztelek hilarriak zei izkera polit jauken. Holako gehiago nahi txugu, asmau zen nungoan, Morgan. Nik hola esango non ordea. Ondo izan, hilargi. Oi hartzuarra. Gabon. Agur, hilargi. Argazki hona. Jarri berez argazki ez dutela ondo ikusi. Begik urrauta. Ez da, zin da, mia ez da, ez? Neska gazte bat. Lagunok berez esate dizuet, arpidetu zaitezte Horazio Mutuan kanalea, oin lekoa hola, ze gero ez da izango lekoik, eta gaur lehenengo estremina indu proba batzukiteko, eta etorkizunen, gauzatxa gatoz, Horazio kanalen. Eta garajea bideko ze hori gantzo batekin puskagun ezake? Ze gantzu hori zer dan, ez zat oso garbia. Gantzua habilidade dun lapurtxo baten zeraina irikitzeko alambretxoa, hola, trikitraka. Entaitzalek? ¡Aquí! Zer da hor? ¡Abra! Tiene que ayudarme. Ertxaina? A ver, ¿vive usted aquí? ¿Es esta su casa? ¿Qué? Oin norbaitik ilengo. Vale. Pelikula baten hori pasako Hemos recibido zen. avisos de personas desaparecidas. No lo entiende, tengo que salir de aquí. Cálmese. No me está escuchando, aquí hay un puñado de fanáticos tratando de matarme. Fanáticos. Déjeme decirle algo. La situación en la que se encuentra es un tanto Fans. sospechosa, ¿no? ¿Está de broma? Como le iba diciendo, tenemos a varios desaparecidos. Y no puedo descartar que un extraño como usted esté implicado. Vale, le contaré lo que sé. Bien, eso está mejor. Nos vemos en el garaje. Allí hablamos. Espere, présteme su arma. Debe haber perdido la cabeza. Mire, Tengo oficial. balak zeuzkat. Vale, ayudante. ¿Quiere ver mi esquela en los periódicos? ¿O quiere ser el héroe que me salvó la vida? ¿Un triste cuchillo? Vamos, cójalo. No puedo darle más. Ahora vaya, al garaje. Ya. Zintea, garajeko zintea.
Hente intzaltzue. Susto dator baina latza. Zerraut. Susto itxela dator. Eta hori eskuz ezintzon ze hau. Eriotxa emango dizute. Bai, biltzea, ezkerra, konfiantzak egin biltzea. Bai, ondo lotu du azkenen, Ez dira entxarrak etxentako, Antes tiene que decirme qué hace aquí a estas horas. ¿Yo? ¿Y usted? Es mi trabajo. ¿Por qué no me dice la verdad? ¡Respóndame ya! Aunque se lo cuente, no me creería. Inténtalo. ¡Sube la puerta! ¡Espera! ¡Espera! Nun pistola. Fuck de police, gorputzek. Voy a mataros a todos. Fuck de police, Guain ikusiet. Venga, y cuchillo sartu jo. Bloquear y cuchillo. Hostia, sasoiko da gizona, me cago en Dios. Poli... Cia. Botoia eman beharra, bai. Clac. Sigue saga. Pistoliakaz. Zuan. Ordu bi, dara natzagu. Esto. A ver, non pistolea galdu deu pistolea. Bai, amaitzer. Horror, ninbait. Bloquear, el pistola. Hile inau, oze, ezin nahi, moitu. Va. Esta bate politxa izan hori. Hile oten hau. Chaval, no eres nadie. Ni siquiera tienes familia. ¿Ni siquiera tienes? Familia. Bueno, lagunok. bukatu emateko bezala, kontua. Bai, nekau egin naiz, Ostra, begik eta ia emozioz gainezka ibili naiz, Behon daizula Morgan Ilarra mendi. Oso ondo pasaet, Saio bikaina izan da, Bai, gustau zat jokue. Bai, ikusen zule eskerra nik etxen ez daukean olako jokoike. Bestela bakiz ez ze bizia da ingo nition. Bai, Nik zaindu beharreko emazte baukete, Gombiatu pasar, Me cago en la leche. Bikaina saioa, horazi mutua dio, bueno. Morgan Ilarra mendi, behon daizula, erke pasau deu. Bai. Ikusen zule gare horre onda, txatetik idazten, jende bastante. Politxe izan da. Bai, nik egi esan esperientzi politzat hartuko dut, Lehenengo streaminga. Bai, lehenengo streaminga, bueno, ni Lehenengo streaminga itek. Ona, aurrengo arte ez dainu... Bai, ez dainu eskerrik asko zure piztengatik. Aurren arte, zure beharra izango, urrenare. You are dead. Bai, motei. Baina bai, ez, jokue beare, hola, ibili gabe neon. Ja, con eso norbait ez esan duen. Bai. Oso trebe izango ies egiten. Emaztea zarretzea da apuntao, Bai, hori ba. Kajakin atea zabali mantentzen saiauko nahi. Trampilako giltzartu eta... Baina bai, aspaldi olako joku estilone ibili gabenean. Egia esan... Lehene ibili nintzen tirok eta eukin itxun etxen noiz bait eukiden, baina duela, ez nahiz akorda, baina duela urte asko, gainea, igual duela 15 urte. Tiritos? Bai, minez nahiz oso bereziki zale ez nahiz izan. Adiez hau ez da tiros bakarrik, ez? Terror, ez dakit ez otezan izan... Ez gazan izutena Silent Hill PT, izan zen joku bat demo bat atea zuen, jokuak ero azkenen etzan atea, ze hor mugida dukizitu, baina da joku bat, tipo terror psikologiko oso gorra. Eta hori nahiko nuke prago, baina, bueno, inork ez esaten nola joko daiken, uste ezin dela ja, momentuan atea zenen hartu behartzala. Eta hor, hasi zian, ez dakit hori izan zen lehenengoa, bueno, gehi horrengo baina lehenengo pertsonan hartzen, bildurezko joku bakar, Resident Evil zarrak dira, zuk ikusitezu personajea. Kasu honetan, bere begitatik ikuste dugu. Eta, hostia, horrea beste historia da, Bai, baina, bueno, tiro koketalen
Nola zan ba, famosok ziren, ba, tiro... Ze, Counter-Strike edo la, zatezu? Ordenabren o nun? Playen? Ordenabren igual. Klasikoki inola... Half-Life? Counter-Strike? Nei irakurtzen dien bezala... Counter-Strike. Hori da. Nikola irakurriko nene. Baina ez, joku hori ez da, Baina, bai, ez dakit. Call of Duty. Quake, edo lakon batetzen. Quake. Bai, hori nik eukinen ordenaren bere garaian. Horre aizkorak eta horre eskuk bakarrik ikusten ziren, personaje etzan ikusten. Bueno. Baina bai, ez da eta hola gehiagi jokau izan, Horrekorre. Da ondo guztua ditu nahi zizu. Guztua uzate, Resident Evil zazpi eta bildurre ematen do. Bakarrik oso gaizki pasako nuke nik joku enten. Bai, hoxe, oso gaizki. Eta, pentsazu gor txata aukeula, jaja. Txatak, ja, eskuditako parte hori kentzek, ja asko eragiteko, Pentsa pantalla osoik izan balitz, eta argi hori itzaldeko banuke, bueno. Baina egira, Astana Navarro horrek, zea ematen diola, beti alaitasun puntxu bat ematen dio. Hori nire zea da, nire marrazkitxoa da, fantazio zudupena, Astana Navarra. Oso kutrea da, berez hor jarri horko nuke kamera bat, eta kamera hartan gure irudi egu jokatzen. Normalen bat aitzea, baina bioko lima, bioko gortxetak. Baina, karo, eske PlayStationeko bakarri joko dike kamera ofizialakin, eta €50 balio ditu segunda manon, ustez, zea, berri garezti gara, beste diru gastatzea ere, zai bate gustatzen dir, bakizu diru gastatzea ez zela nire gauza favoritoa. Ez da ez. Ez urea eta ez, bueno, batzuna bai. Baina, klaro, inoi etzaio gustatzen, hola, gehiagi gastatzea. Orduan normala da. Bai, timo bat izaten da, baina, bueno, €50 nahi etzatola ikaragarri iruditzen, Osea, jende, onta dedikatzen den jendek. Baina... alegia, onta dedikatzen. Hori da, gaurtik aurrean ire bai. Hori da. Gaurtu pentsa da zu gaur diru asko sartuko zala Twitchetik, Ala sarkaz, detazio oso dute, Zuk, pentsa mundun etzan nengo jende asko hainbeste ikuslekin gaur, Hainbeste ikusle ez da, eta 250 bat zer die? Jendeak idatzen komentariok. Tope, Eta gugein ditugunak. Eta gero ikusi ditugu zitalkon klipak, baina. Bueno, ikusuntzuleok, eskarrik asko, horretatik, eta... Morgan, plazera izan da, gaur Rafael menen da, eta... beldurra. Oso ondo. Horrena jarraituko dugu. Bai, eskerrik asko gonbitekatik, lagunok. Pro Evolution piken bat aimerko dugu egunen baten, Zuzenean, eta esklusibaz. Bai, nik parre gehiago ingoet gaur baina, besteok ez dakit. Bueno. Bai, oso ondo pasatet, eskerrik asko. Lagunok, hau izan da gaurkoa, urren arte, Morgan. Aio. Ondo izan. Ez duk, kendu hendik. Okara komando kine iniz. Ondo izan. Norbait, ondo izan. Aio, lagunok. Aio, berrize, eta aio.